21. mendeko mugarri zientifikoak. 2000. urtean Clay Mathematics Institute erakundeak milurteko problemen berri eman zuen. Ebatzi gabeko 7 problema ziren. Munduko matematikari guztiei buruko mina eragiten zieten 7 problema. Eta $1.000.000 eskaini zituen nahietako edozein ebazteko gai zenarentzat. 24 urte geroago, problema horietako bakar bat frogatu da. Poincareren aierua. Poincare 19. eta 20. mendeko matematikari garrantzitsuenetako bat izan zen. Haren aieruak honako audio. 3 aldaera etxi eta soilik konexo guztiak 3 esfera bati homeomorfoak dira. Badakit ondo baino beto ulertu duzula, baina pixka bat hobeto azalduko dugu beste guztientzat. Demagun esfera bat daukagula eta begizta bat margotzen diogula. Ikusten duzun moduan, puntu bat osatzeraino txikitu dezakegu begizta hori, esferatik atera gabe. Kontua da hori egitea erabat ezinezkoa dela beste azalera batzuetan, ala nola, donut batean. Saiatuko bazinak gutxienez 2 begizta lortuko zenituzke, 2 hauek. Eta moztu ezean ezingo lirateke txikitu puntu bat osatu arte. 2 dimentsiotako esfera batean begiztek daukaten portaera, 4 dimentsiotako edo hortik gorako kopuruetan egiazkoa dela frogatu ahal izan zen. Baina Poincarek zera baieztatu zuen. Hori ere egiazkoa zela 3 esferaren kasuan, hau da, 3 dimentsiotako esferaren kasuan, eta hori frogatzea etzen oso erraza izan. Aieru hori frogatu zuena beste gizon hau izan zen, Gregory Perelman errusiarra. Baina $1.000.000 sariari uko egitea erabaki zuen. Egia esan ondo pentsatuta hori bai badela ulertzen zaila, eta ez Poincareren aierua.